Kaixo Maialen zer moduz, oroimena daukazua, presente zauzkagulako, gure bertso abentura, lesakako gaiurronek, gui hartzen gaitu liuran, hartzazun musu bero bat, jarri konfiantza buat. Askok irudipena du, askok itxura utxetik, askok irudipena du, askok itxura utxetik, ez barruz ezagutzetik ailistaratuko banu, ez barruz ezagutzetik ailistaratuko banu. Barruz mami, larruz mamu, zerristan ura gabezi, barruz mami, larruz mamu, zerristan ura gabezi, zuk ez baintzara berezi, askok irudipena du, zuk ez baintzara berezi, berezi. Irrifa txikitxo amargotu dio neure buruari, eguzki jarri ego aize, mundu zahar eta euri, denak edukari baitira, irri egiten dunari, irri egiten dunari. Nik ez nuen aizortzi, nik ez nuen aibat, baina papel txikiak zeuden gu bezain bat, goizean lauan nintzen ta pozik erabat, orain sustraik esan dit, segi ara txapela gerozeta, urriago daukat. Sua da problema, zenbait jasorena, edo jakidena, berotzen duena, eta bi begiradek sortzen dutena, dana da segun ondi begiratzen da. Etxeko Andrea da nere ama, lan egiten du gogotik. Etxeko Andrea da nere ama, ezkondu zan egunetik. Eta frantzesatutik ez baino, errea badut bederen, aizuta euskaraz ere badakit, ez dakit inporta duen. Niri bilako rotondan, errekarriz errekarri, bezalaxe egin ditut, mila buelta errukarri, baietzera libre utzi, da niri isuna jarri, baietzera libre utzi, da niri isuna jarri. Zunortasuna omen zerala, diozu modu errean, nortasuna ere galtzen du bate, Guardia Zibilen aurrean. Zu badakizu nola zizelga, eta marraztu gaituzten, ze inporta du gaurari banaiz, zure aurrean biluzten. Eta neronin neu naizena, hori bakarrik gorpuzten, nire gerripe zintzilikako, desira ari da puzten, itzalizazu argia
Realizar